psikologa, abokatoa baita, eta bestela medikuntza. Etorkizuna eta elkartasuna. Gaur egun filosofia eta zientzia politikak ikasten nau Complutense-ko Unibertsitateen Madrilen. Ezan izan eukitako aukera horietako bat, baino batxilergon filosofia asignaturak atentzio asko dituzin, eta azkenan hemen bukaudet gradu bikoitza hau iten. Aztegi ikastolak lagundu dit ikusten badauketela aukera nahi detena iteko edo pixkan nire amets horiek jarraitzeko, eta nola aztegi ikastolan uzten zizuten lekutxo bat, zure jarrera kritiko hori sustartzeko, eta azkenen filosofia ikasten bukaudet aztegin bere garaien irakasle hona eukinolako eta nigan interes hori piztu zolako. Aztegi ikastolak atek irekizizkin bezala unibertsitate biden, espero unibertsitatea bukautakon aztegi ikastolak irakasle bezala ere atek irekitzea.